Kaixo, ni Asier Orbean naiz, eta bideo honetan ikaslei eta familiei zuzendutako atzera elikadura digitalen bi adibide garbi aurkezten saiatuko naiz. Adibide bakoitzean azalduko du zer jarduera egin den, nori bideratuta dagoen atzera elikadura hori, eta zein abantaila eta desabantaila izan ditzaken bakoitzako. Lehenengo kasuan, testuzko atzera elikadura da. Kasu honetan, jarduera ikasleek egindako idazlan baten zuzenketa edo feedbacka ere deritzogu. Lana jasotakoan, dokumentu digitalean bertan iruzkinak gehitzen joan nahitzazkio, akatsak zuzenduz eta hobekuntzak proposatuz. Atzera elikadura hau ikaslei zuzenduta dago. Bere abantailen artean, azkarra eta erraza dela, bisualki ere ikasleak ikus dezake non izan dituen akatsak edo non hobekuntzak, baina bestalde, desabantaila bezala, hotza gelditzen da, ez dago hartu eman hori, ikaslearen eta familiaren eta irakaslearen arteko harremana oso urruti gelditzen da. Bestalde, bigarren adibidea, eta niri pertsonalki gehiago gustatzen zaidana, audio edo bideo bidezko atzera elikadura da. Kasu honetan, jarduera ikasleen ahozko azalpen bat eta azkenean 3 hilabete honetan egindako lanen inguruko ekoizpena eta aurkezpena egin behar izan dute, eta gure lana ikasle horien lana aztertu ondoren audio edo bideo labur baten bidez lana komentatu, ondo egin dituen puntuak azpimarratu, hobekuntzak proposatuz. Atzera elikadura mota hau ikaslei edo familiei bideratuta dago. Bere abantailen artean, guztiz lehena aipatutakoaren guztiz kontrakoa izan daiteke, ez? Motibagarriagoa izan daiteke, gertuagoa, irakasleen eta familiar eta ikasleen arteko harremana oso gertukoa da, eta honek ikasketa prozesua ere aberasten du, ez? Aldiz, denbora gehiago behar da hau prestatzeko, eta batzutan zaila egiten da puntu konkretu bat berriro bilatzea. Amaitzeko, esan dezakegu atzera elikadura digitalak aukera handiak eskaintzen dituela ikasleen ikaskuntzak hobetzeko. Tresna bakoitzak bere abantaila eta hobekuntza proposamenak edo desabantailak dituelarik. Eta garrantzitsua da egoera bakoitzerako egokiena bilatzea. Hau da, gu jakitun gara gure ikasgeletan ikasle orok bere ebaluazioa lehenengo eskubide bat dela ebaluazioa, denok egin beharko genukeena, beste jarduetan aipatu bezala ebaluazio mota ezberdinak landu ditzakegu, autoebaluazioa, heteroebaluazioa, koebaluazioa, eta guztiek eskubide bera izanez eta jakitun garenez denak anitzak eta gure artean desberdinak garela, hau ere bakoitzaren egoera eta ikas mailara egokitu beharko genuke. Bestalde, eta amaitzen joateko, aipatu nire portfolioan ikus ditzakegula testu bidezko atzera elikadura eta audio edo bideo labur bidezko atzera elikadura. Agian, bideo honen amaieran jartzen saiatuko naiz. Baina, tira, hau izan da dena, eta espero baliagarri izatea bideo labur hau. Eskerrik asko!